mailetik oinez karru hundi baten isekin ero, behisekin ero, zornotzaino. Da zornotzatik ama izaten dutzen gaba gainien, da ama loiteko nundeuku ba horieta, ez da hogeik, da kalien pasauen du gaba. Hori izango zen, lehenengoko gaba, ala... Lehenengoko gaba. Lehenengoko gaba, bestiek horien, lehenengoko gaba. Da gero handik, juminen Bilboa. Da Bilbon geldatu ginen, bizten, en la calle San Francisco número 22. Pixuen nazgo goratzen, lehenengoko ala bigarren azan. Handik zirenak joteure nien, zirenak bombardeo ero abisita hori nien, sartzen nien, txuri eguen pasarizun bat, ez da ikan puente Cantalogaz da, ez da, hango tunelia. Bertan dau tunela hundize, da, haintxe tuneli negoten nien. Da, neu gogoratzen naz, gaba bat be hanin gendule, bildurre gaitik, han tunelien. Eta trenape pastatzen da bera hankak ero batero bat ebeiko zizan. Luze, bat trenak ibiltzen zen, atzerta urria. Da gero handik, Bilbo hartzeko eguzela, ni bombardeo ginte behar hortan nire arrebie, etxe aberaz batzukin ero, krisiara moruen ero, diru atateko zozer, laguntzen dibitzen zen, da baten aregaz, arrebia zuen, bera eguen pixua, daugarren pixua ero, da nartxandaldia, da ikusten zen baserri, ez da, baserri. Da, eurek esate horien, aixe baserri joguren dabiz. Gauzek, da nik ikusiten ebazan egun argi zeu, bum! Gero eta urro, da alako baten baserrez horre saltoi bat. Da orduen, haike badama gugaz, segurien haike ikeban bierra zerien. Deustuko zugipeien, en la sala de máquinas, de Deusto. La máquinas elevadoras, zugizaltzetakbe, da nire akortanaz, haike desate ustean horrek balak ametrailadora balaten zak horrek, zera ezote horien, la parte metalika, zugizena, da bing, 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 da guban behien. Baskaize duten joten ginen, arrebien Feliza eta Antonia. Benatiek bierra topauan Bilbon eta luzeruen egon zinen Bilbon? Luzeruen bastante, bai gero handipe sartu baino lehen hau trote. Da zuminen, otxarania. Da gero otxaranen egon ginen, han nagortan naz, zerien telatuen kamaran loiten gendule, zegoen hogeik eta nintzako. Kamaran loiten gendun, da beti behan las balas perdidas erosatzen dana banan zeusten ziren, taka, telatuen zahati. Da, anegon ginen, gu, da, Serafin Jauruen familizi. Nati, Paulina eta horrek, neskak. Da, etxien bildurrez, pulmonizi erozta zerrartu ban, Nati nibaino zarro esan, da aukite horien, trenen pasu bat, trena pastako zubitxo bat indien, da, azpitik gure pastan zan da, erdinguruen, ogemoruen egur batzuk indien, haintxe bite horien. Haintxe guzan, inbete gunien, Nati. Bera boratuko da, nire aportan ez, ara urezketa zuten ginen handik, da baten topein gendun, da nik enekizien horren besteik, gurien arrebieta konturatu zen, da moruek. Bonete bat gorri, gero ikusina bazan, bonete gorri bat, da moruek zila. Da bueno,
Gero handik atzea buelta egin.